Zesatek alaia, jaizalea eta algara kudatzeko prest dagoen musika taldea bezala definitzen da. Bestera esan da, alaitasuna musika bihurtzen omen dute. Talde bakarra bai, baina 10 kide eta 11 ibilbide musikalez osatua. Trikizio, Nuke, Skunk eta Txortains bezalako musika taldeetako kideak elkartuz sortutako proiektu musikala baita. Hor gehienak geuden elektrotxaranga batean, Txortains deintzen zen elektrotxaranga bat, hortxe ibiltzen ginean denak, eta gero jendea biltzen juntzan, aurkitzen jun ginean hola ez, eta ateazan proposamen bat horrela eszenariotara salto egiteko, eta orduan beste ekide batzuk hartu denitun, eta hola izan zen pixka da hasiera, ez? Hortikan ideia abia puntu horretatik, hasi ginen ensaiatzen, eta esan hasi ginen, baina inungo pretentsoi gabe eta paten hasi ziren gauzak ondoegi funtzionatzen. Eta tokatzen danen aurrea egin behar da, ez? Aprobetxatu genuen pasatzen zan tren hau, gora jo ginen, eta noa emate egun. Ibilbide ezberdinak izan dituzten musikariak izanik, denek bat egitea lortu bazuten ere, entxeguak egiterako orduan, denek bat egiteko arazoak dituztela aitortzen dute. Hainbeste izan da zaila da, juntatzea. Eta orduan, egia esan moldatzen geha, batez ere diskoa grabatu aurretikan eta bestiak iten geuden momentuan orduan ensaiatu genuen, ez, gehiago. Orain astebururo kontzertua egukita, ez dugu hainbeste ensaio behar, ez? Ez, zuzenean direkto bakoitza ematen deunen ensaio bezala hartzen dugu eta aprobetxatzen dugu hor ensaiatzeko. Egia esan gaina zamar izanik eta ez geha danak herri berdineko, batzuk iparraldeko, bizkaitarrak eta azkenen danak elkartzeko nahiko komplikatuen hola dan, zuzeneko aprobetxatzen dugu. Zesatek taldea 2008ko abenduaren 7an eratu zen. Hala ere, taldea eratu eta gutxira, entxegu lokalean, bertsioak eta kantuak nasian zioazela, lehendabiziko kontzertua emateko ordua iritsi zen. Oraindik ere izen gabe, eta lehendabiziko kontzertu hori kalekantoiaren bueltan zegoela ikusirik, azkar eta presaka taldeari izena jarri behar izan zioten. Ensaio gutxi genitun, eta lehenengo kontzertua izan zen Totemen, horri Iruñaka ondoko sala batean, horre korrikaren aurkezpenan. Eta egia esan ez dauka bat zerikusirik oraingo kontzertu batekin, ez? Hori zen gutxi ensaiatuta, hasi berritan, eta gure abesti gutxikin, bersio gehiago egin, hola? Eske hasieran, hasi eta hilabetera kontzertua gu genduzkan, gure 5-6 kantu asko jota, eta bertsiotatik tiratu genuen, hartu genuen Ferminen abestiren bat, eta beste abesti klasiko fiestero hartu genitun, eta hola hasi ginen. Eta gero taldeak aurrera egitezun ginen, gu junginen sortzen abesti gehixo repertorio hori osatzeko. Baina egia esan, ensaiatzen hasi eta hilabetera jota fogo eginen. Zesatek, orain arteko eginiko ibilaldian ausartu da, eta gainera oso denbora laburrean. Lehen zuzenekoa elkartu eta 55 egunera izan bazuten, taldea osatu eta handik urtebetera diskoa grabatzeari ekin zioten. Teoria praktikara eramatea gauza ona izaten da, baina kasu honetan alderantziz izan da. Praktika teoriara eraman dute, hau da, zuzenekoa diskora eraman dute ikaragarrizko esperientzia biziz. Esperientzia oso ona, ez guk igual indeuna da, normalean beste talde egiten duten kontrako prozesua, ez? Lehenengo kontzertuak eman, urtebete kontzertuak ematen egon, eta gero diskoa grabatu. Eta gira esan, kriston esperientzia, grabatu dugu hor Azparnen, Pascal Etxepareren estudioan hor gure lagun bat, ez? Laguna deuta. Ondo, esperientzia oso polita. Egia da zuk esatezuna, kontrako bidea indeu, baina, ez dauke zertan gehiago funtzionatu bide batek edo esate, guri honek ondo ateatzaigu asunto hau, eta egia esan gu hasi ginen, eta planteamentu ezan zuzeneko talde bat itea, eta gu nahi genuen ja kontzertuk eman, eta direkto kontzertuta. Eta hasi ginen kontzertuk ematen da oso ondo junda, eta dana oso ondo junda gero ilusio egite zigun, horren ondo funtzionatu zuten abesti horiek disko batean sartzea. Ska, reggaea, singaroa eta rocka barnebiltzen dituen talde honen aurreneko lanak ez du izenbururik, homonimoa da beraz. Hala ere, horrek ez du suposatzen
diskoa edukiz utzik datorrenik. Beraien kantuak mezuz blai baitatozte. Euskal herritarrak gehan bezala, bueno, azkenean guri afektatzei duten gauza guztia ez, amodioa, nizer dakit, gai politikoak, gai sozialak, ez, denetari pixka bat, beti ere ikuspuntu hola pixka bat positibo eta pixka bat alaiekin, ez? Bai, afektatzen diguten zea guztiak hartu, baina afektatu bai onerako, bai txarrerako, eta gero horiek hartuta, bueno, guk esaten duena, beti ikuspuntu nahiko positiboa saiatzen gara ematen gure abestiei, naizta tema igual, etxe bizitza o kapitalismoakin sartzen egian, o jo kese, olako historik naizta tratatu, beti toke positibo horrekin intentatzen dugu tratatzea, ze negatibotasun asko badau, eta zertako gehiago, guk aldeun nien positibotasun hori bultzatu nahi dugu. Naizta gaia igual ez izan oso positiboa da nintzen, baina, bueno, bentsat musika hola alaia egin da hori, jendea iristeko, benetan, transmititzeko ez gu pentsatzen duena. Talde jaizale hau, harin bezain indartsu iritsi bada ere lehen diskoaren argitarapenera, diskoa estudioan grabatzea baino, Euskal Herriko herri eta auzoetako taula gainean egotea nahiago dutela aitortzen dute. Gu zuzeneko taldea gea 100%. Gu hasieratik sortu ginen hola, ideia horrekin, kontzertuak eman da eman, eta gero, diskoak die premio txiki batzu bezala, bideo hortan tokatzen dienak, eta gure lana erregistrauta ukitzeko beste modu bat, baino guri azkenen guztia zaiguna da plaza eta jutea. Earki pasatzen dugu, hor jotzen, gero parranda botatzen, eta azkenean hor saltxan. Sentitu nahi du, zure alboak goizero eskatu. Orain berriz, gauaren erreginaren erreinuan murgildurik, deialditxo bat egiten diote Euskal Herri osoari, beraien bideoklipean parte hartzera gonbidatuz. Deialdi bat, eske diskon dago abesti bat gauaren erregina izena duna, eta bestioi, jendea ematen du gustatzen zaiola eta hola, eta hain deu deialdi bat gure hurrengo bideokliperako, eta esan dugu maiatzako gehi bitartean, pixka berandu sartutare, aceptamos barko esan. Baina, bakoitzaki aberrin dezala bere burua playback batean edo abestiarekin kantatzen, nahi duen lagunekin, nahi duen bakarrik, nahi duen bezala jantzita, nahi duen lekuan, playbacka egin dezala abesti horrekin. Eta gero guri bideo hori bialdu eta gukingo dugu edizio bat, danak sartzeko, eta zueken nahi badezue inbitauta zaudete, egitera. Aukera nahi dugu eman, azkenean, beste, jendeak parte hartzeko beste modua da, eta guri gustatzen dugu benetan jendeak parte hartzea, gurekin ondo pasatzea da, eta hor da, aukera eman jendeai baita ere bideoklip batean ateatzeko. Eta esan hori bideoa grabatzen badute, zesatek@gmail.com-era bidaltzeko, ze, igual grabatzen dute eta gero ezakien bialdu, así que, gure elbide elektronikora bialtzen badute, jende asko apuntatzen dan eta bideo polit bat iten dugu. Hemendik aurrera, zesatek entzutean, ez pentsa ez inorri astakeri bat esan eta gero isiltzeko esaten ari denik. Hemendik aurrera, zesatek, jaia eta dantzarako gonbidapen bat dela gogoratu.